ordena da historiako gertakizun beltz bati buruzko egia eta justizia eskuratzeko ba hori esperantza. Garaian erabilitako arma kimikoien ondorioz kutsatu diren pertsonak, baina baita ere pestizidio horien erabilpenari buruzko auzi politiko bat ere izanen da nunbait, zeren Monsanto gisako multinazionalak beti hor dira, beti molekula berak eraikitzen produzitzen dituzte, beti helburu berarekin, herbizidak dira.